Beren soldata euneko 48 gotzea lortu dute Bilboko NH eta Barcelona Hermion hoteletako gela garbitzaileek. Azaroren bian greba mugagabeari ekin zioten eta lan baldintzak hobetzeko borrokak emaitzak eman ditu. Bai, dagoeneko 130 handitu dute soldata, urtean 17.500 eurora arte, 2020an 18.500 igoko da eta 2021an ostalaritza hitzarmena aplikatuko diete oso osorik 20.000 eurotik gorako soldatekin. Eurotan eta lan orduetan neurgarria da lortutakoa, zailagoa da esatea ordea, zenbat hobetuko den sektore feminizatu horretan jarduten dutenen bizitza, autoestima. Zenbat balio du horrek? Ela sindikatuak garbitzaileen esplotazioa salatu zuen udazkenean, eta haren babesean egin dute greba luzea keliek. Lan gogor horren truke jasotzen zuten 800 euroko soldata, ia 1200 eurokoa izango da 2021an. Eta gainera, enpresak berriz ere lanean onartuko dituzte greban kaleratutako beharginak eta lan kontratua amaitu zaienak. Langile borrokaren garaipen handia dela azpimarratu du ELAk.